Sorlegik eskaintzen ditu edalontzi berrerabilgarriak, orain zabaldu gera plater berrerabilgarriak ere eskaintzen ditugu, baina batez ere zerbitzu bat berrerabilgarritasuna bere ziklo osoan iraun dezan helburu daukana. Gehien interesatzen zaiguna da elkarlan bat martxan jartzea, bai jaiekin, eremu ezberdinetako instituzioekin eta bar, beraiengandik ikasi degulako eta beraien beharretara edo egokitu nahi dugun proiektzioa daukagulako. Helburua da ahalik eta zabor gutxien produzitzea. Orduan, lehenengo urratsa da edalontziak, produktuak berrerabiltzea. Orduan, edalontzia egiten dugun momentutik, injekzio bidez, badaukagu ondoren erabiliko den baso hori berrerabili daiteke puskatzen ez den heinean eta nahiko iraunkorrak dira erabili daiteke behin eta berriz. Orduan, berrerabiltzen den momentu bakoitzean, aurreztengoa sortu daitekeen zabor kopurua. Behin berrerabilpenak, esan daiteke bere bizitza amaiera edo eduki duela, orduan aukera dago ondoren polipropilenoz egindako edalontziak diren ezkero berziklatzeko eta bestelako pieza batzuk edo dena delakoa sortzeko aukera. Beti dago jaiak antolatzeko modu bat baino gehiago, orduan gu egokitzen gera jaien antolaketa eredu horretara eta orduan aukera beti egongo da, bai jaiak amaitu eta gero edalontziak jaso, garbitu eta berriz beste une batetarako erabiltzeko aukera edo hurrengo urteko jaietarako edo jaien urtean zehar egon daitezken bestelako ekimenetarako erabiltzeko aukera. Orduan guk eskaintzen duguna da edalontzi horiek biltzea, garbitzea eta gero berriz ere itzultzea bezeroari. Duela urte batzuk arte eman duena izan da, jaiguneak bihurtzen zirela plastikozko alfombra batez osatutako guneak, horrek suposatzen duen garbiketa koste, zakar kopuru eta orain honekin aldatzen ari da. 6 urteetatik edo hasi, ohiturak aldatzen hasi direla esan dezakegu, baina azkeneko 4 urtetan jauzia nahiko esanguratsua izan da, ari gerelako hitz egiten jai batzuk, edalontzi behin erabili eta botatzekoak ziren edalontziak hartzetik edalontzi berrerabilgarriak hartzera, saltoa izan da jai guneen irudian, zakar kopuruan, murriztu delako izugarri, herri askoz ere garbiagoak gelditzen direlako, jaien antolaketan ibiltzen direnak eta baita ere jaietan parte hartzen duen jendeak geroz eta kontzientziatuagoa ere badagoelako eta geroz eta gehiago zabaltzen ari den produktu bat badelako. Basoa diseinatzen hasi ginenean, pentsatu genuen bi helburu bete behar zitula guk sortzen dugun produktu horrek, alde batetik. Basoa bera, ahalik eta materiale gutxien ez egin dagotea, zeren zakarretan bukatzen dutenak, zakarrik izaten bukatzen dute eta beraz, ahalik eta plastiko gutxien erabiltzen saiatu gera, beraz, gogorrak eta egonkorrak izan da ere, edalontzi finak saiatzen gera egiten, eta beste alde batetik, daukate gure edalontziek berezitasun bat,
pestaina hartzeko baten ondoren gainean zintzilik eramateko, jendeak galdu ez dezan, eta bar. Eta orduan hori erabilgarria da ondoren soka ezberdinen bidez, guk eskaintzen ditugu mosketoiak eta bar, gainean eraman ahal izateko eta berrerabilgarri tasun hori ziurtatzeko. Geroz eta udal eta mankomunitate gehiagok hartzen ari diren espazio bat badela, jaiei begira edalontzi berrerabilgarriak hartzea. Eta horretarako lantzen ari gera, udal ezberdinekin batera, esperientzia bat badaramaten udalekin batera eta guk eskaini dezakegunarekin proposamen ezberdinak berrerabilgarritasuna ondo ziurtatzeko. Bai, orain arte, agian txosnagunetara, herriko jaietan txosnagunetara eta mugatu izan den espazio bat izan da ere, hori aldatzen ari da eta jauziak ematen ari dira, tabernek ere edalontzi berrerabilgarriak hartzeko, udalaren kudeaketaren bidez edo iniziatiba propioz ematen ari den zerbait bada, eta gu pixka bat ari gara planteamendu horretan gure ekarpen egiten eta zu denbora eguerdiko ilusioetan jasan? Gertatu izan zaiguna 4 urtetan zehar izan da mito bat edo erori dela, ez? Normalean jendeak uste zuen edalontzi berrerabilgarriak bazirela jaialdi handietarako, bazirela egun bakarreko jaialdietarako, eta orduan distantzia pixka batekin ikusi izan da edo herri txikietan, edo 3-4 egun irauten duten jaietan edalontzi hauek hartzeko, ez. Baina ikusi da pixkanaka eremu guztietarako baliagarria den zerbait badela, eta hasi herri txiki batetik edo jaialdi handiago batetara berdin balio dutela. Badakigu jaientzat elementu importantenetako bat, eta guretzat ere bada irudiarena da, ez? Orduan edalontziek daukaten aukera hori, pertsonalizatzeko aukera horrek, ematen ditu aukera oso anitzak. Jai bakoitzak badauka berak esan nahi duena, badauka bere irudia, bere logoa, eta oso interesantea izaten da serigrafiaren bidez ematen dituzten aukerak edo jaiek bilatzen dituzten elementu ezberdinak. Denetarik ikusi izan degulako, ez? Logo lehiaketak antolatu dituzten jaietatik hasi, aldarrikapen ezberdinak jarri dituztenak, edo pixkat beraien, ez? Identitate propio horretarako erabili dituztela edalontziak. Web orrian badauka gure eskaintza ezberdin guztien jasotzeko aukera, basorlegi.com web orrian, baina bestela info@basorlegi.comera email bat bidaliz, edo bertan web orrian ere azaltzen den telefono zenbakira deituz, edo zein galdera erantzuteko prest, eta aurrekontuak, zalantzak, guk ere, gure esperientzia txiki luze honetan eskaini dezakeguna emateko presoa dela.